gutxienak dira uniformaturikoak, batzuek gainera itxura ez oso konbentzionala ageri dutelarik, adatz eta bizar luzeak, arauzkan pokoak biztan denez, baina denek daramate trikornioa edo kapela edo guerrera, guardia zibilen ezaugarritza tardeiteken zerbait, eta horrek nola baitere behar bezala jantzteko astirik izan ez duenaren jitea ematen die. Kapilauak, estola moreari muin egin, buru gainetik altxatu eta lepoan jartzen du. Seinale bat bezalako izan da, haren agindura taldeak metro erdi, bider metro erdi, bider metro eta erdiko kasa zurezkoa inguratu du. Eta batek irekizain, eskuak igurtzen dituzte, lurra indarre zapaltzen eta saietzak astintzen, besoak bularrean gurutzatuz. Begi erreek zeru grisera iez. Pauzalekurik gabeko insektu baten egada urduriari darraiola darrai dirudi. Badaki lukeela labenda onartuko balu. Begirada galduaren zorabioa bitatzeko, ikarari begiak itxi, ies egin, bihotzak bularretik egin nahi duen bezala. Hautz zuri hori zainetan, Europarrek adrenalina eta Amerikarrek epinefrina esaten dioten hauts zuria. Horri esker, bihotz taupadak bizkortu eta indartu egiten dira, oksigenoa bizkorrago igorriz. Behazunak metatutako globulu gorriak odolkorrontera jarre egiten dira oksigenoa garraia dezaten. Azale erraietan dabilen odola garunera eta giharretara bideratu, eta han banatzen da. Arnaz ahalmen handitu eta bronkioak zabaltzen dira, oksigeno gehiago hartzeko. Begin dilatatzen dira, agian ikusmena hobetzeko. Odolaren gatzagarritasuna areagotzen da, zauririk izan gero isteko, eta odoleko linfozitoak ugaritzen dira, eunetako kalteak errazago zendatzeko. Horra animalia batek ies egiteko behar duen guztia, zentzuek beren onenean jardun dezaten.